Ugari antolatu zituzten Eusko Jaurlaritzak esaterako, etaren biktimak jarri nahi izan zituen fokuaren argipean. Eusko Jaurlaritzak ez ezik Nafarroako gobernuak ere, omenaldia egin zien atzo etaren biktimei, Iruñeko Baluarte plazan gobernuko kontseileriekin eta Maria Txibite lehendakariekin batera, bertan ziren alderdi guztietako ordezkariak Navarra sumakoak izan ezik. Ana Ollok euskaraz eta Maria Txibitek gazteleraz 7 puntuko adierazpen irakurri zuten. Lehenik, etaren indarkeria terrorista bidegabea eta ez legitimoa izateaz gain, demokraziaren eta bizikitzaren aurkako mehatxua izan zela adierazi zuten agirian. Adierazpen instituzionalez gain ezker abertzaleko eragile politikoak sortuk ere, hitza hartu zuen urteurrenaren karietara eta esan du, momentu erabakigarria denez bakea eta elkarbizitzari dagokionez, ezker independentistak zintzotasunez eta ausardia segituko duela lanean. Arratsaldeon guztioi atzokoak ala izpide izaten jarraitzen du gaur eta 10 urte direla eginiko adierazpena eta horrexen ondorenak goiz honetan Eusko Legebiltzarrak ez du lortu, PP Ciudadanosek proposadutako eta gaitzesteko adierazpen instituzional bat adostea, izan ere adierazpen instituzionala izateko alderdi politiko ororen onespena behar da, eta Euskal Herria Bilduk ez du onartu. Hori ala Carlos Iturgaiz kritiko agertua koalizio subiranistarekin entzun dezagun. Talde guztiak akordio batetara iritsi gara, Bildu ezik. Bildu ezik beti bezala. Bilduk ez du eta erakunde terroristara kondenatu nahi. Eguerdiko magaztinan berriz Garbine Biurrun magistratua izan dugu gonbidatu nagusi eta bizikidetzaren betaurrekoak jarrita eta erakundaren osteko aldia aritu da entzun dezagun bera ere. Nik uste dut bizikitzaren alde egin direla gauza asko isilean ere bai, nik uste dut hor badaudela, uste dut ez badakit badaudela taldeak herri lana egiten ari direnak, horren alde, eta nik uste dut hori importantea dela eta bestela, nik uste dut hor bagen euskan beste gatazka eta indarkeriaren ondorio batzuk, adibidez presoak, horre bai neurri batzuk hartzen ari dira, motel joa dena dijoa oso motel, ez da, 10 urte garo behar izan dira hain zuzen ere astelenean horrelako adierazpen bat egiteko sortuk eta EH Bilduk, eta nik uste dut, moteltasun horren barruan dena doa. Baina, nik uste dut ikasi dugula posible zala askatasuna, posible zala bizikidetza, sikera neurri bateraino, eta horrari gara urte asko izan ziren baita ere horrela bizi izan ginela, ez da, 40 urte izan ziren, eta horri buelta emateko denbora beharko da baita ere. Geroxeago helduko diegu urteurrenaren ondoren, izan ere lehenago hilaren 21 honek dituen bestelako lerro buruak erreparatuko ditugu. COVID-19aren bueltakoetan Basurtuko ospitalean koronavirus agerraldi bat atzeman dute asteazken honetan. Agerraldiak Rebila pabilioiko pazientei eta profesionalei eragiten die. Osasun sailak gogorarazi duenez, litekena da pandemiaren fase honetan tokian tokiko agerraldiak izatea. Izan ere osasun sailburuak onartu du kasuen gorakada espero zutela. Halere, helburua ahalik eta gorakada txikiena eta beherakada handiena lortzea dela azpimarratu du Gozonen Sagarduik era berean, azken datuek erakusten dute intzidentzia metatuaren kurba apurka egiten ari dela gora Nafarroan. Bada Santos Indurain Nafarroako gobernuko osasun kontseilariak atzo onartu zuen koronavirusaren intzidentzia gora egin duela. Urriaren batean kendu zituzten Nafarroan birusa esitzeko indarrean ziren neurri murriztaile gehienak eta horren ondorioak orain atzematen ari dira Indurainen esanetan. Halere aurre ikusitako zerbait dela erantsi du. Ipar Euskal Herrian berriz mugako kontrolak beste 6 hilabetez luzatuko ditu Frantziar gobernuak. Frantziar gobernuak Europar Batasunari jakinarazi dio 6 hilabete gehiago Ipar eta Hego Euskal Herriaren arteko kontrolak luzatuko dituela. Euskal Herriko herritarren mugikortasunean eragina duen erabakia mehatxu terrorista eta krisi sanitarioa aitzakia hartuta justifikatu du Parisek. Segidan pasabide hauen estaren kontra, azkarki mobilizatu da gizartea hainbat ekimenen bidez gisa berean,
Euroeskualdeak ere Parisetik harturiko erabakiak mugaz gaindiko aktibitatean izandako eraginak salatu zituen. Nazioartetik datozen albiste iso, Brasilgo senatuko ikerketa talde batek gizateriaren kontrako krimenak egotzi nahi dizkio Jair Bolsonaro herrialdeko presidentari, COVID-19 pandemiaren aurrean hartu zituen erabakiak milaka herritarren osasunaren kontrakoak izan zirela iritzita. Bolsonarok koronavirusa herrialdean hedatzen utzi zuen, biztanleriak taldeko immunitatea lortu eta ekonomia ahalik eta azkarren suspertze aldera. Baieztapen hori egin zuen batzordeak atzo aurkeztu zuen 1000 orritik gorako txostenean. Idatzia zirriborro bat da oraindik eta batzordeak datorren asteartean bozkatuko du hura onartu ala ez. Senatariek haren edukia molda dezakete behin betikoa onartu baino lehen. Halere, albisteak Brasilgo agertoki politikoa aztoratu du dagoeneko. Eta eguneko lerroburuekin bukatuz kiroletan, Gernikak ezin izan dio irabazi Rotxe Benderi Eurokopan. Lointek Gernika Bizkaiak bigarren garaipena errenkadan lortu nahi zuen atzo Eurokopako multzoen faseko bigarren jardunaldian, non eta Malosten etxean. Ostera, aurkari gaiztoa zuen aurrean indartsua. Rotxe Bende lehen zatian lozorroan egon ziren gernikarrak eta garesti ordaindu zuten hori. Iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea 10 urte bete ziren atzo, etak bere jardunbidea behin betiko bukatutzat eman zuela, eta gogoetarako eta memoriarako eguna izan zen atzoko adurarik gabe. Erakundeek ekitaldi ugari antolatu zituzten eta gaurko eguna ez da gutxiagorako izaten ari. Eusko Jaurlaritzak ez du lortu PP Ciudadanosek proposatutako eta gaitzesteko adierazpen instituzional bat adostea. Izan ere, adierazpen instituzionala izateko alderdi guztiek bat egin behar dute horretan eta Euskal Herria Bilduk ez du horrela egin. Horiala Carlos Iturgaiz kritiko agertu da koalizio subiranistarekin entzun dezagun. Talde parlamentarioak egindako legez besteko proposamena. Etaren jarduera armatuaren urteurrenaren biharamunean Eusko Legebiltzarrera iritsi da PP Ciudadanosek etaren indarkeria gaitzestea proposatzen duen ekimena. Gaurko osoko bilkuran adierazpen instituzional moduan onartu zedin. Erakunde adierazpen gisa onartza proposatu du, baina horretarako talde guztien babesa behar zuen. Bada ostegun honetako bozeramaien batzordean gaia eztabaidatu dute eta azkenean ez da aurrera atera EH Bilduk ez baitu babestu. Hain justu EAJak, PSek, Elkarrekin Podemosek, PP Ciudadanosek eta Voxek babestu dute testua etaren amaieraren 10. urteurrena dela eta. Koalizio subiranistaren jarreraren aurrean, Carlos Iturgaiz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako PPko burua oso kritiko agertu da. Talde guztiak akordio batetara iritsi gara, bildu ezik. Bildu ezik beti bezala. Bilduk ez du eta erakunde terroristara kondenatu nahi. Koalizio abertzaleko iturriek adierazi dutenez, euren taldea ez da mahai gainean zegoen testuaren alde edo aurka agertu. EH Bilduren ustez, PPren helburua ez da izan ez adierazpena ez akordioa ez zubiak erekitzea, baizik eta konfrontazio gehiago, lubaki gehiago eta gaiaren erabilera alderdiko gehiago egitea. Testuari buruzko jarrerarik hartu gabe jarraitzen dutela azpimarratu dute iturri berberek, eta gogorarazi dutenez Voxekin ez dute ezer sinatuko. EAJak, PSek, Elkarrekin Podemosiuk, PP Ciudadanosek eta Voxek sinatutako testuak etaren jarduera terroristak 4 hamarkada baino gehiagoan izan zuen zentzugabekeria eta bidegabekeria gaitzesten du. Eta helburu politikoak lortzeko indarkeriak duen zilegitasunik ez da salatzen du. Bada etaren jarduera armatuaren urteurrenaren biharamuna izanik, aieteko adierazpena eta erakundearen amaiera erdatzi izan duten ekitaldi irakurketa eta adierazpenen inguruan aritu gara azken egunotan. Horietan guztietan iraganaz eta etorkizuna hausnartu dute eta denetariko erreakzioak ikusi ditugu. Azken erreakzioak beraz jarraian Udan Herrioren eskutik. Bere jarduera armatua behin betiko amaitzen. Aieteko adierazpena eta etaren amaiera ardatz izan duten ekitaldi irakurketa eta adierazpenak zeresan handia izaten ari dira azken egunotan. Erakundeek ekitaldi ugari antolatu zituzten atzoko egunean. Eusko Jaurlaritzak esaterako etaren biktimak jarri nahi izan zituen fokuaren argipean. Eta biktimak gogoan elkarbizitza eraikiz izeneko ekitaldi antolatu zuten Gogor Institutuak Bilbon duen egoitzan. Iñigo Urkullu lehendakaria bertan izan zen eta haren esanetan eta hankasartze bat izan zen.
Eta hankasartze bat izan zen hasieratik amaierara. Ez zen inoiz existitu izan behar. Horrez gain etorkizunari begiratuko dio memoria zintzo bat aldarrikatu du lehendakariak, eta bide horretan biktimen zeregina nabarmendu eta goretsi zuen. Sortuk ere egin du etaren jarduera armatuaren behin betiko bukaeraren 10. urteurreneko ekitaldia Donostian. Eta esan du momentu erabakigarria denez, bakea eta elkarbizitzari dagokionez ezker independentistak zintzotasunez eta ausardiaz segituko duela lanean. Ausardiaz eta erabakitasunez jardun genuen. Etorkizun hobea, posible eta beharrezkoa zela iritzita. 10 urte geroago, pozez esan dezakegu, garai politiko berri bat irekitzen lagundu dugula. Bien bitartean Espainiako gobernuaren aspaldiko diskurtsoari eutsi zion atzo Fernando Grande Marlaska barne ministroak, Gasteizko biktimen oroimenezko zentroan etaren biktimei eginiko omenaldian. Marlaskak azpimarratu zuen eta erakunde terrorista garaitua izan zela, zuzenbide estatuak menderatu zuela eta ez zela inolako ordainik egon, ez presoen auzian ez beste ezertan. Bestalde azken egunotan hautsak arrotu ditu Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaileak presoez eta Espainiako aurrekontuen negoziazioaz egindako adierazpenak. Eibarren egin zituen adierazpen horiek pasaden astelenean, Aieteko adierazpena egin eta gero. Horren inguruan galdetu diotenean ukatu egin du aurrekontuak onartzeko ezinbesteko baldintza gisa presoak kaleratzea eskatzen ari denik. Gogoratu du EH Bilduk iazko aurrekontuak babestu zituela eta Espainiako gobernuak ez dituela presoak aske utzi. Gauzak horrela, Norvegiko etaren bozeramaileak elkarrizketatu eta 10 urtera, naiz Oslora itzuli da David Pladekin, garai hartako solaskidetako batekin, hain zuzen ere, herrialde horretan egon ziren 16 hilabeteak nola bizi izan zituzten azalduz. Hori guztia David Pla dokumentalean jasotzen da Oslo 2021. Naizen dago ikusgarri dagoeneko eta hementxe utziko dizuegu zatitxo bat. Dokumentalaren hasieran esaten den bezala hau ez da bertsio ofiziala, baina bai ezagutu behar den ikuspuntu bat. Oso argi genuen hemen fase historiko bat izten zala, ez? Kontua da, gure asmoa zala fase historiko hori ahalik eta modurik egokienean iztea. Eta saiatu ginen nolabait hori arrazoizko eredu bat eraikitzen horretarako, ez? Benetan gainditzen, ez? Aurreko zikloaren, ez? Konfrontazio armatuaren ziklo horren ondorioak gainditzen eta modu txukun batean egiten horren itxera, baina erabakia ezan horren menpekoa. Gu konstiente ginen hori momentu batean gertazitekela gertatu zana, prozesuak aurrera ez egitea. Bazegoen zerbait oso argia zana, ez? Eta zan etak behin hitza ematen duenean bete egiten duela beti, ez? Hau guztia ikusita berdina egingo zen nukete? Bai, zalantzari gabe. Nik uste dut momentuan ez genekien ze gertatuko zen eta horrek sortzen zuen olako bertigo bat, ez? Baina nik uste dut asmatuen genula leial izan ginalako gure helburuekin eta gure egiteko formarekin eta iruditzen zait hori sortu dugula egoera berri bat, ekarri dugula, herri honi ekarri diogula bakezati bat, ez, gure esku zegoen hori. Eta uste dugu gainera mugimendu bezala askapen prozesuari jarraipena emateko baldintza egokia sortu ditugula, ez, eta gure borrokaren ikuspegitik gatazka politikoa oraindik ez da konpondu eta ziurazki inoiz baino biziago agertzen zaigu eta era berean oraindik baditu gai batzuk ixteko, ez, euskal preso politikoak espetxean daude oraindik eta hori oraindik konpontzeke dago, ez. Gurean aldiz, Ignacio Oyarzabal sare plataformako kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu eguerdian eta espetxe politikaren bilakaera aztertuz heldu dio etaren adierazpenaren 10. urte hurren honi. Eta 10 urte hauetan elkarbizitzarentzako pauso ezberdinak eman direla eta oso garrantzitsuak izan direla. Gure ustez pauso guzti horiek eman diren aldaketa guztiak zubiak eraikitzeari eta elkarbizitzaren zubiak eraikitzeari kristone aportazioa eman diote. Oraindik pauso gehiago eman behar direla uste dugu eta guretzako elkarbizitzarentzako pauso garrantzitsuenetako bat izango litzake dauden sufrimenduetako batekin bukatzea eta hori da salbuespenezko espetxe politika honek eragiten duen sufrimendu guztia, ez? Eta horrekin amaitzea guretzako elkarbizitzarako ekarpen oso garrantzitsu bat izango zen eta guk uste dugu gaina aspaldian euskal jendartearen gehiengo zabal baten desioa dela, konsensu zabal bat eraiki da azken urteotan
espetxe politika horren amaieraren inguruan, bai alderdi politiko, sindikatu, alde sozial edo instituzioetan, eta bide hortatik jarraitza espero dugu, eskuduntzak aldatu diren honetan eta Gasteizen dauden honetan ere beste espetxe politika bat egiteko aukera zabaldu dela, eta horrek ere esperantzaz eta itxaropenez begiratzea ibilbidea ematen digu, eta baina oraindikan beharrezkoa iruditzen zaigu kalean egon, jendartea aktibatu eta elkarren artean ere entzun, ulertu eta elkarrekin ekitea gai honi. Bestelakoan Bart, Jose Manuel Villarejo komisario ohiak baieztatu du poliziak 2 edo 3 euskal militante hil eta desagerrarazi zituela, diputatuen kongresuan egindako hitzartzean. Beste hainbat adierazpen egin ditu eta horietako asko zalantzan jarri dituzte alderdi kideek kontraesanak nagusi direlako. Kitzen auziari buruzko ikerketa batzordean, Jose Manuel Villarejo Espainiako polizia komisario ohiak Galen krimenak eta Napararena bezalako desagerpenak justifikatu ditu diputatuen kongresuan. Hubo 2 o 3 que sí se perdieron por ahí en esos mundos de Dios, que ahí ya no le puedo contestar. Yo, de luego, lamentablemente no participé, igual me hubiera gustado. Sé que es políticamente incorrecto alguna de mis contestaciones, pero yo estoy convencido de que, como ya he dicho muchas veces, con la madre y con la patria, con razón sin ella. Horrez gain, Villarejok baieztatu du gaur-gaurkoz eskutuko agenteen brigada bat dagoela. Gainera, estatu terrorismoaren erabilera defendatu du terroristak akabatu behar zirelako eta uste du poliziek oso ondo egin zutela. Bestalde, Bart egindako deklarazioetan hainbat gai izpide izan ditu Villarejok. Tartean, komisarioak berretzi du Mariano Rajoy presidente ohia Kitzen operazioaren barruan sartzen duela. Deklarazio deigarriak ere eskaini ditu, hala nola Juan Carlos Borboikoak monarkia erakundeari sortzen zizkion arazoak murrizteko hormonak ematen zizkiotela. No, la hicieron, hormonas femeninas, inhibidores de testosterona, etcétera, etcétera, es decir, para rebajarle la libido, porque se consideraba un problema de Estado el que este señor fuera tan, digamos, ardiente, ¿no? Por así decirlo. Hala ere, hainbat alderdikidek Villarejoren adierazpenak zalantzan jarri dituzte. Kontraesanak nagusi direlako eta frogarik ez aurkeztea aurpegiratu diote. Gaiz aldatuta, pentsio eta babes sozial duina bermatzeko eta lan guztiak aitortzen eta diskriminazio egoerarekin bukatzeko 2 lege proposamen erregistratu ditu LAB sindikatuak Gasteizko parlamentuan. Era berean alderdi politikoak interpelatu ditu LABek euskal bide orri bat eraikitzeko. LAB sindikatuak 2 lege berri egitea proposatzen du, hala gaur sindikatuak erregistratu ditu Euskal Herriko Lankodea eta Gizarte Segurantzarako lege proposamenak Gasteizko parlamentuan. Batetik lan guztiak aitortzea zein duintzea du helburu Lankodea proposamenak. Bestetik pentsio eta babes soziala duina bermatzeko neurriak jasotzen ditu Gizarte Segurantzarako lege proposamenak. Izan ere Euskal Herriak bai lan arloan bai pentsio arloan ere berezko legeria izan beharko lukeela uste du LABek. Hala, Xabier Ugartemendia LABeko ekintza sindikala eta negoziazio kolektiborako idazkariak azaldu du Madrilgo gobernuak egiten duen arauketa ez diela Euskal Herriaren beharrei erantzuten. Euskal Herrian dagoen egoerari hor. Horregatik dauden beharrei erantzuteko 2 lege proposamenak aurkeztu dituela LABek nabarmendu du Ugartemendiak. Euskal Herrian dagoen orain eztabaida eta beharrei erantzuteko 2 lege proposamena Euskal Herritik egineak Euskal Herriako. Horrez gain LABek interpelatu ditu Legebiltzarreko alderdi politikoak euskal bide orri bat eraikitzeko. Ugartemendiaren esanetan burujabetzan aurrera egiteko eta langileen lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Eta bada garaia, bertoko esparrua garatzen joateko eta langileak eta biztanlegoa duen arazoei Euskal Herritik irten bide bat emateko garaia dela. Eta sindikatuak ziurtatu du gaur Gasteizen erregistratu dituen lege proposamenak Nafarroara eta Ipar Euskal Herriko instituzioetara ere eramango dituela. Bestaldetik paper hondakinak pirolisiz eta errekuntzaz deuseztatu nahi dituzte. Bergaran urtean 155.000 tona hartuko lituzke eta Euskadiko paperaren klasterra du sustatzaile.
Zaldibarrek hondakin horietarako utzitako utxunea estali nahi du proiektuak. Bergarako udalak hasierako oniritzia eman dio enpresak bultzatutako egitasmoari, hirigintza bateragarritasunaren ziurtagiria eman da. Beraz, hirigintza baimena lortuta ingurumen tramitazioa hasi duten. Azpiegituretan berriz abiadura handiko trenaren proiektua berriz abian da Ipar Euskal Herrian. Jan-Jakes Laserre, Pirineo Atlantikoetako presidenteak, prentsaurrekoa eman zuen atzo Baionan abiadura handiko trenaren proiektuari buruz mintzatzeko. Egitasmoa bertan bera geratuta zela uste zen, baina Parisetik bultzatu dute berriro eta Laserre Lapurdiko hiriburura helduko litzatekeen proiektua finantzatzeko negoziazioei buruz mintzatu zen jada, naiz eta ostiraleko osoko bilkuran bozkatu behar den proiektuaren sustengua eman edo ez. Duela 3 urte jaso zuen Ipar Euskal Herria barne hartzen duen Pirineo Atlantikoetako departamentuak Baionara eta Paura ailegatuko litzatekeen abiadura handiko trenaren proiekturako finantzaketa eskaera. 305 milioi eurokoa da hain zuzen ere. 150 milioi inguru lirateke Euskal Elkargoak ordaindu beharko lituzkenak. Eta orain kultura arloan jarriko dugu arreta zinetika jaialdiak 23 film emango ditu Iruñean, Donostian eta Bilbon. Urriaren 22tik 31ra egingo da jaialdia eta tailerrak, performanceak eta eskola magistralak ere izango dira bertan. Iker Aginaga. Donostian abiatuko da ostiralean zinetika jaialdiaren 6. edizioa. 23 filmeko programa zinematografikoarekin, 3 masterclass, 2 emanaldi, tailer bat, jaialdi topaketa edo aurrentzako proiekziorako proposamen bat antolatuko dituzte urriaren 31 bitartean 3 egoitzatan. Donostian izango da urriaren 22tik 26ra. Ostean Bilbora egingo du salto, 27 eta 28an. Eta Iruñera helduko da hilaren 29an, 30 arte. Dantza ikusentzunezkoa, gorputza eta teknologiaren arteko harremanak aztertzen dituen diziplinean hitzeko jaialdiak, beraz, egitarau zabala eskainiko du datozen egunotan Donostia, Bilbo eta Iruñan. Ikusentzunezko proiekzioei dagokienez, 3 egoitzatara eramango ditu jaialdiak eskaintza. Hain zuzen, Donostiako Trueba Zinemetan egongo da 23 filmek osatutako selekzioa ikusgai, urriaren 25ean. Halaber, Bilboko Bilbao Arten egongo da saioak ikusteko aukera, 27 eta 28an. Eta azkenik, urriaren 29an Iruñeko Baluarten izango dira. Horretaz harago joango da programazio aldiz esan bezala. Aqua Alta instalazioa jarriko dute ikusgai 3 hirietan. Eta Loran Llanos, Derek Pedros eta Iris Martinen masterclassak ere biltzen ditu programak. Beste ekintza ugariren artean. Ostera Michel Suarezek irabazi du Euskal Herriko pintxo txapelketa sukaldariak patata bat irudikatu du txingurri pintxoan, Arabaren omenez ikus ditzagun jarraian txapelketako irudiak.
Kiroletara salto egin da, saskibaloian, Lointek Gernikak 12 puntuko aldearekin galdu du Larrotxe Benderen aurka Eurokopako multzoen faseko bigarren jardunaldian. Futbolean aldiz, bigarren mailako 11. jardunaldia jokatzen ari da eta Europa Ligako 3. jardunaldiko partidua jokatuko du gaur Realak Austrian. Iker Aginagak kontatuko dizkigu azken berriak. Ezin izan du Lointek Gernikak bigarren garaipena eskuratu Eurokopako multzoen fasean. 12 puntuko aldearekin gailendu zaie Larrotxe Bende talde frantziarrak Gernikarrei. Malosten eta publikoaren aurrean jokatu ahal izan duten Europako lehen norgehiagokan. Partida gogorra planteatu du Larrotxe Bendek, fisikoki indartsu arituta. Eta nahikoa izan zaie hori, markagailua hasieratik kontrolatzeko. 2 jardunaldi jokatuta beraz garaipen bat eta porrot bat eskuratu du Lointek Gernikak eta egoera berdinean den Flamesen aurka jokatuko du multzoko 3. partidua datorren asteazkenean. Futbolean bestetik bigarren mailako 11. jardunaldia dago jokoan asteartetik eta 2 euskal taldeek euren partiduak jokatu dituzte dagoeneko. Eibarrek Tenerifen irabazi zuen asteartean eta 9 norgehiagoka jarraian pilatu ditu galdu gabe. Aurreneko 2 jardunaldietan jaso zituen orain arte bildutako 2 porrotak, eta ordutik 6 partidu irabazi eta 3 berdindu dituzte gipuzkoarrek. Asteartekoan, Álvaro Tejeroren gol ikusgarriari esker eraman zituzten 3 puntuak, eta lider dira Gaizka Garitanok zuzentzen dituen gizonak. Sailkapenaren behekaldean da Amorebi eta berriz. Bart Fuenlabradan jokatutako partidua huts eta hutsean amaitu zuten, eta 8 punturekin azken aurreko postuan daude bizkaitarrak. Realaren filialak azkenik gaur jokatuko du Almeriaren aurka Juegos del Mediterráneo estadioan. Andaluziarrak goiko postuetan daude, eta jardunaldia lider bukatzeko aukera dute Realari irabazita. Lehen taldeak, aldiz, Europa Ligeko lehia du gaurkoan Sturm Grazen aurka, Austrian. Imanol Alguazilenek multzoko lehenengo garaipena lortu nahi dute, Monako eta PSV-ren aurka berdindu ostean. Gauzak horrela direla iritsi gara, albistegiaren bukaerara proposamen musikal batekin bukatuko dugu gaurkoan ere Lier taldeak eta hutsa zen Helmuga disko berriko lehen singela aurkeztu berri du. Nor zaren ere izena duena eta horrexekin utziko zaituztegu Garate estudioan grabatu dute lana, Kaki Arkarazorekin batera gustatuko zaizuelakoan beraz, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte.